Azkenik ez da herri mugimenduaren jaigunerik izango. Urte batzutan Sanferminetan txosnak jartzea lortu ondoren lehenengo Larrunan eta gero Alde Zaharreko hainbat plazatan, Navarra sumak ez du besta erdigunean egotea nahi izan. Herri Sanferminak eta Iruñeko talaren arteko negoziazioak azken asteotan egin dira, baina Enrique Maiaren taldeak txosnak Alde Zaharretik ateratzea zuen helburu, naiz eta herritarren ekimenetik auzokideekin jai esparru atsegina proposatu, ahalik eta eragozpen gutxien sortzeko. Zentzu horretan, Herri Sanferminak elkarteak uko egin zion azken urtetan bezala, Baratxuri plazan txosna jartzeari eta bere presentzia plazara mugatzen zuen, non bere ordutegia goizaldeko ordu batetara mugatzea proposatzen zuen. Proposamen horrek udaleko ordezkariak ere harritu zituen eta positibotzat jo zuten, baina erabaki hartuta zegoen, jai eremua Alde Zaharretik desagertu behar zen. Hori dela eta Herri Sanfermin bultzatzaileak prentsaurreko eskaini dute gaur eguerdian. Herri Sanferminen bultzatzaileok haserre gaude. Iruñeko udalak Alde Zaharretik bota gaitu. Enrique Maiak eta bere taldeak festaren erdigunetik bazterrera itzularazi nahi ditu Herri Sanferminak. Horrela, 2016ko Sanferminetatik hasita, 4 urtez hiriaren erdigunean adin guztietako herritarrendako egitarau oparoa antolatu ondoren. Errotatzar ingurura, Larruna parkera delakora, joatea beste aukerarik ez digu eman. Honen inguruan, hainbat gauza salatu nahi ditugu. Batetik, udalaren kudeaketa traketsa. Udalak udazkenean proposamenak egiteko epea ireki zuenean, Herri Sanferminetatik eta Errekoletas plazetan egitaraua antolatzeko proposamena bidali genuen, aurreko urteetako dinamika mantenduz. Udala apirilean gurekin harremanetan jarri zen, aurretik bidalitako proposamena kontuan hartu gabe. Tartean, Sanferminen eragile garen kolektibo anitzekin izandako hartu emana oso eskasa izan da. Martxoan salatu genuen bezala, Sanferminen mahaiko 2 bilera besterik ez dira deitu, eta bertan parte hartzerako eta eztabaidarako tarterik utzi gabe. Bestetik, udalaren jarrera zurruna. Eskatutako espazioei apirilean ezezkoa eman ondoren alternatibak bilatzeko bilera bat eskatu genien. Bertan, udalaren hiritar segurtasun arloko ordezkarien jarrera guztiz zurruna izan zen. Proposatzen genizkien alternatiba posible guztiak baztertuz. Udal ordezkarien argudio nagusia Alde Zaharreko bizilagunei eragingo litzaizkieken eragozpenak ekiditeko ustezko helburua zen. Guk ere, ulertzen ditugu 9 egun horietan zehar auzoko bizilagunek pairatzen dituzten molestiak. Are gehiago, gutako askok ere Alde Zaharreko bizilagunak izanik. Herritar guztiek gozatu eta deskantsatu ahal izanen duten festengan sinesten dugu. Eta hori da gure apostua. Horregatik, kontzertuen ordutegia 12etaraino eta txosnaguneena ordu batetaraino murriztea proposatu genien. Baita kalte gutxiago eragin zezaketen hainbat plaza posible ere. Hala ere, ezezko borobil bat jaso genuen berriz ere maiatzaren hasieran. Gainera, aurreko astean jakin izan genuen, udaletxeak Gaztelu plazan tabernan 10 goizeko ordubiak arte baimenduko dituela. Ez dugu ulertzen zergatik udalak Herri Sanferminen ekimenak Alde Zaharretik ateratzea ezinbestekoa ikusten duen, eta aldi berean Gaztelu plazan barra ezberdinak baimentzen dituen. Azkenik, Herri Sanferminetako jaigunea, eraso sexista, LGTB-fobo eta arrazisten aurrean, gune segurua izan dela ez dute kontuan hartu. Alde batera utzi dutela. Horrela, jaiak guztiontzako gozagarri izatea haien agendan ez dagoela frogatuz. Hori guztia kontuan izanik, ondorio argi bat ateratzen dugu eta partekatu nahi dugu iruindar eta sanfermintzale guztiekin. Udal honek oztopo gisa ulertzen ditu Herri Sanferminak. Ez zaio gustatzen bestelako jai eredu bat aldarrikatzea, eta horregatik ikustezin bilakatu nahi gaitu. Sanfermin herrikoi, parte hartzaile, feminista, ekologista, euskaldun, antikapitalista eta anitzak traba dira haientzat. Eta guk proposatzen ditugun eredua errespetatzetik urrun, festatik baztertzen saiatzen dira.
Hemen ikus daitezken kartel hauetan, ageri da hilabeteetako lan fruitua. Aurtengo Sanferminetarako prestatuta geneukan egitarau oparoa. Adin guztietako herritarrendako programa bizia, alaia, herrikoia. Bizi izan ditugun garai gogorren ondoren, hainbeste esperotako Sanferminak herri loraldi bat izatea nahi genuen. Berpizte kolektibo indartsu bat. Udalaren ezezkoen eta baztertzearen ondorioz, programa hau bere horretan bertan behera uztea erabaki dugu, eta txosnagunerik ez jartzea. Hori bai, horrek ez du esan nahi, herri Sanferminak desagertuko direnik. Gure balioak erdigunean jarri eta aldarrikatuko dituzten festak ospatzeko beste modu batzuk bilatuko ditugu. Hasieran esan bezala, haserre gaude. Bai, baina haserre hori herri Sanferminetako aldeko indar bilakatuko dugu. Lanean jarraitzen dugu, datozten Sanferminen berezi hauek, benetako loraldi herrikoi bat izateko. Gora herri Sanferminak. Bueno, gu ja aurreikusten genuen, aurten pandemia seguraski hobera joango zela, eta beraz aurten aukera izango genuela berriz ere Sanferminak bizitzeko. Hortaz ja, iraila bukaeran urrian hasi ginen antolatzen, ilusio pila batekin ez, 2 urteren ondoren Sanferminak bueltan zirelako. Eta bueno, tarte horretan, udazkenean, udaletxeak e-mail bat ireki zuen dozein herritarrek Sanferminetarako proposamenak bidaltzeko. Bertara, herri Sanferminetatik, eta Rekoletas plazan egitarau bat antolatzeko proposamena bidali genion udaletxeari, eta bueno, hori hor gelditu zen. Eta apirilean udaletxea izan zen gurekin harremanetan jarri zena, galdetu ze aurten espaziorik erabili nahiko genukeen, eta horrela baldin bazen, konbenioa sinatzeko aukerarekin. Baina aurreratu ziguten ezin genuela erabili ez Rekoletas, ez plaza. Bilera bat eskatu genuen udaletxearekin, eta bueno, bertan jaso genuen erantzuna izan zen, Aldezarrean ez dutela espaziorik baimenduko, bizilagunen kexak direla eta eskaintzen ziguten aukera bakarra Larrunako parkea zela. Horren aurrean, porque bai esan ziguten bizilagunen kexa gehienak Rekoletas plazan kokatzen zirela. Horren aurrean, gure proposamena izan zen egitaro guztia O plazan egitea, eta beraz, txikiagoa eta bakarrik plaza batean egitea, eta gainera gure proposamena izan zen gauko 12:00 kontzertu guztia bukatzea eta ordu batetan txosnagunea ixtea. Ez ulertzen dugu Sanferminak zer izan behar den Aldezarreko bizilaguna izatea Sanferminetako 9 egun horien artean, ez, gutako asko ere Aldezarreko bizilaguna gara, eta iruditzen zaigu Sanferminak guztiontzako gozagarri diren festa batzuk izan behar direla, baina baita ere guztiontzako deskantxoa baimentzen duten jai batzuk, ez? Horregatik hori gure proposamena. 12:00 kontzertuak bukatzearena eta ordu batetan txosnagunea ixtearena. Hala ere, udaletxearen erantzuna ezezkoa izan zen berriz ere, eta eskaintzen ziguten aukera bakarra Larruna parkea izan zen. Negoziatzeko jarrera nahiko zaila, ez, udaletxearen aldetik? Bai, egia esan nahiko zaila, esan bezala eta esan dugu komunikatuan, ordutegia moldatzeaz gain, beste plaza batzuk ere proposatu genituen, igual bizilagunekin arazo gutxiago suposatu zezaketenak, baina udaletxearen erantzuna momentu oro ezezkoa izan da. Zuen ustez, zein da udaletxeak O plazan herri Sanferminak ez egitea ez uztaren arrazoi horiek? Bueno, guk egiten dugun irakurketa da, udalari ez zaiola gustatzen, ez jaiaren erdigunean beste Sanfermin mota batzuk eta beste jai eredu mota bat aldarrikatzea, ez? Jai eredu parte hartzaile, herrikoia, feminista, euskalduna eta ekologista bat erdigunean jartzea, ez? Uste dugulako gure modeloa eta udalak aurrera eman nahi duen Sanferminen eredua talkan daudela. Eta horregatik eskaintzen digutela Larrunako parkea, ez? Gu jaiaren erdigunetik desagerrarazi eta haiek haien ereduarekin aurrera egiteko. Aurreikusten da zerbait gertatuko denik hurrengo asteetan, negoziaketaren bat edo mobilizazioaren bat, zerbait? Negoziazioak uste dugu bukatu direla eta gu txosnari jarri ez dugula argitaratu dugunean, ulertzen dugu negoziazio epea bukatu dela, hori, esan bezala gu egitaro guztia pres geneukan, eta orduan, orain moldatzen gabiltz, eta esan dugun bezala ez da txosnagunerik egongo, baina herri Sanferminak
herri Sanferminak ez dira desagertu eta bilatuko ditugu moduak eta formak aurtengo Sanferminetan ere presente egoteko.